Arratsaldeon, Maialen Cespedes naiz eta bideo honetan Drive bidezko dokumentu batean atzera elikadura nola jaso adieraziko dizuet. Hasteko dokumentua ikaslearekin partekatuko dugu. Eta hemen hilabete horretan ingeleseko saioetan zer egingo dugun adieraziko zaie. Ikasleek bertan komentarioak egin ahalko ditzazkete. Adibidez, hemen jarri dezakete zein orrialdean da. Hau jasota, nik komentarioa ikusi egingo dut, iruzkina, eta hemendik erantzun diezaioket. Gainera, iruzkina eta erantzuna jasota dagoenean, tik-ari eman diezaiokegu eta iruzkina desagertu egingo da. Bestalde, hemen dokumentuaren barruan egindako aldaketak ikusi ditzazkegu. Honen abantaila oso bisuala eta erraza dela izan daiteke, eta desabantaila adibidez haurrak gmaila behar dutela hau erabili ahal izateko.